Ongetorri gure ikastolara. Hemen ez dugu bakarrik ikasten, gure planeta ere zaintzen dugu. Gure ekintza jasangarriak erakutsiko dizkizuegu. Hau da gure lehenengo CO2 aurrezkira. Argirik ez, baina lasai ez garako gazulo batean bizi. Saltzen ditugu behar ez denean. CO2 gutxiago. Beletan beti daukagu termometro txiki bat. Ez gaude ikur batean, ez da sauna batean. Ni jertzelodia daukat. Primeran horrela gehiago horreztuko dugu. Aireztetu bai, baina gehiegi ez, leihoak arduraz irekitzen ditugu beroa ez iez egiteko. Paper gutxiago erabiltzen dugu, bi aldeak, eta behar dena bakarrik. Aupa zuaitzak! Hemen ez dugu ezer nahazten, plastikoa horian eta organikoa marroian. Barkatu! Zaborra bere lekuan. Txorrotak ondo isten ditugu, ez gara igerileku bat betetzen ari. Tanta bakoitzak balio du. Metalezko botilak erabiltzen ditugu, ur freskoa, planeta freskoa. Eta bokatonak zer? Eta taperrak ere bai. Horrela aluminio eta plastikoak aurrezten ditugu. Hau ez da pertsona bakarraren lana, denok batera egiten dugu. Indarra biderkatzen da. Begira poltsa hau, zenbat karbono molekula daude. Eta oraindik gehiago aurreztuko ditugu. Ekintza txikiekin aldaketa asko egiten ditugu.